Jarduketa horiek mugikortasun jasangarriarekin eta hiri ingurune irisgarriago, seguruago eta gizatiarrago batek sortzearekin dugun konpromisoa erakusten dute. Funtsezko urratsak dira pertsonak espazio publikoaren kalitatea eta ingurumenarekiko errespetua lehenesten duten hiri eredua lantzeko. Lan horiekin, Eduardo Koste kalean ia bukatua dagoen bidegorriarekin batera, aretan oinezkoentzako eta txirrindularientzako lekua berreskuratzen jarraitzen dugu klima aldaketaren aurkako borrokan aurrera eginda. Ziur gaude, bidegorrien sareak handitzeak, espazio publikoak hobetzeak eta seguruagoak eta gizatiarragoak diseinatzeak hemen bizi garenoi mesede egiteaz gain, getxo erreferente gisa kokatzen duela klima aldaketaren aurkako borrokan eta hiri eredu jasangarriago baterako transizioan. Obra berria horiek guztiontzako espazio atseginagoak eta funtzionalagoak sortuko dituzte. Bi lekuetan plataforma bakarra sortuko dira. Noin, oinezkoek eta ibilgailuek espazioa partekatuko dute, baina hori bai, lehentasuna beti oinezkoentzat izango da. Bidegorrien sarea ere handitzen jarraitzen dugu. Mugikortasun iraunkorra sustatzeko eta hiriko ingurumen kalitatea hobetzeko. Urrats sendoak dira mugikortasun iraunkorreko eredu baterantz, emisio kutsaileen murrizketarekin konprometitua.